tengo que esperar un poquito hasta que... Porque ahora la sesión esta va a ser en abierto y va a estar online. Entonces, para que me oigan, ya. De acuerdo, pues egunon, eden hori eta ongi etorri mintegi honetara. Vamos a dar paso a este seminario que se enmarca dentro de esta jornada. Hasiera emango diogu gaurko hausnarketa saioari. Gaurkoan, Euskadiko adikzio planaren inguruko hausnarketa egingo dugu. Hain zuzen ere, 8. plana izango dugu hau. Gaurko saio hau antolatu dugu, ezagutza zabala duten bi aditu gonbidatu nahi izan ditugulako, baina aldi berean pertsona talde bat batu nahi izan dugulako. Profesionalak barne hartuta. Profesionalek zuzenean ez dute esku hartzen adikzio plana egitzeko prozesuan, baina zer esana izan dezakete. Egia da adikzio munduan zuzenen ari diren pertsonekin ari garela plan hau itxuratzeko, baina zuekin guztiekin bildu nahi genuen bestelako input bat izateko. Esan bezala, saioaren lehenengo partea irekia izango da, ordu betez arituko gara, eta gero adituek hitzartu ostean, 20 minutuko tartea izango dugu adituekin hitz egiteko. Lehenengo hitzaldia Alexis Guzdelek emango du. Adikzioen Europako Behatokiko zuzendariak. Alexis behatokian lanean hasi zen 89an proiektuen kudeatzaile gisa. Europar Batasuneko nazioarteko harremanetarako sailean. Ostean, nazioarteko lankidetza arloan hasi zen lanean eta adikzioen monitorizaziorako planean lan handia egin zuen beste 20 herrialdetako ordezkarirekin batera. Europar Batasunaz gain, Errusiako eta Asia Zentraleko zein Latinoamerikako beste herrialde batzuekin lankidetzan aritu zen. Lovainako Unibertsitate Katolikoan aritu zen lanean Europar Batasunean hasi baino lehen, eta bera izan zen sortzaileetako bat modus vivendi gobernuz kanpoko erakundean. Gainera, 14 urteko esperientzia du psikoanalista eta familia terapeuta modura. Psikologia klinikako gradu eta masterra atera zituen Lovainako Unibertsitatean eta Bruselako Unibertsitatean ere ikasketak ditu. Gainera, 6 hizkuntza dakizkin. Nik uste dut aurkezpen honekin jada, ideia bat egin dezakegula pertsona aditu hau hemen izatearen interesa ulertzeko. Berak, nazioarteko joera eta berrikuntza nagusiak azalduko dizkigu adikzioen aurkako neurrien plangintzan. Alexis, nahi duzunan aurrera. Muchas gracias por la invitación. Mila esker, ni gonbidatzeagatik. Placer handia, ore handia da, gaur hemen parte hartzeko aukera izatea. Duela 35 bat urte, nire lehenengo bileran parte hartu nuen, kontu honen inguruan Bilbon izan zen. Eta, Euskal Herriko kideekin aritzeko aukera izatea, drogekiko adikzioen inguruan plazerra da. Nik aukera izan dut, zinegotziak gaitzeko planetan parte hartzeko. Europan bakarra da esperientzia hori. Ez da beste toki batzutan egiten eta gainera zuen tokiko planak ere berezia dira, bakarra dira. Esan didazuenez, Espainian baino ez dira tokiko plan horiek garatzen. Nire hitzaldia partekatuko dizuet orain. Nire aurkezpenaren lehenengo zatian, drogen egoeraz arituko natzaizue Europar Batasunean. Ez dakit Joanek beste hizlariak ikus dezakeen nire aurkezpena? Azken finean pasaden astean izandako bilera batean aurkezpen berbera erabili genuen. Zein da nire mezu nagusia? Drogak bueltan direla.
que antes de la pandemia. Oraingo kontsumo maila pandemia aurreko kontsumo mailaren parera iritsi da. Del mercado sobre los consumidores. Merkatuak presio handia izan du hain zuzen ere kontsumitzaileengan. Bestalde, fenomeno hau konplexuago bihurtu da. Eskaintzaren zein eskaeraren aldetik. La primera palabra que caracteriza la situación son tres. Egoera deskribatzeko hitz batzuk erabiliko ditut. Saiatu naiz euskaraz hitzak jartzen eta lehenengo hitza da nonahi drogak nonahi direla. Egoera hau nonahi ikus dezakegu. Para la mayor disponibilidad que ha habido nunca. Orain inoiz baino errazagoa da drogak lortzea. 2020an, esate baterako 213 tona kokaina inkautatu ziren. Baita 21 tona anfetamina ere. Urte berean, 2020an, 350 laborategi desmantelatu ziren. Eta esan dezakegu ekoizpen gaitasuna maila industrialetara heldu zela, adibidez anfetaminaren kasuan. Eta anfetamina da nolabait esatearren azken agertu den fenomenoa Europar Batasunaren baitan. Eta anfetamina bezain beste ekoiztu ez bada ere, eta oraindik kontsumo indizeak altuak ez badira ere, eta gero Joanek komentatuko dizue hau. Baina badakigu metanfetaminen kontsumo areagotu dela, eta guztiok ezagutzen duzuen Netflixeko Breaking Bad seria, ez da? Kontua da, Europar Batasunean metanfetaminaren kontsuma zabaltzen uzten badun, Breaking Bad barik, Breaking Very Bad izango dugula Europar Batasunean. Estatu Batuetan, Australian, Zelanda Berrian eta bestelako tokietan gertatu izan da. Bestalde, ikusi dugu drogen indarrak izugarri egin duela gorazken urteotan. Bi adibide emango dizkizuet. Europa mailan alerta bota genuen azkenengo biderrea izan zen duela 20 urte agertu ziren pastilla batzuk elefante baten logoa zeramatenak, Belgikan aurkitu genituen, eta droga komponente handia zuten. Gaur egun esan dezakegu da 80 eta 240 miligramo bueltako droga komponentzia izaten dutela inkautazioek kasu honetan. Baina 350 miligramora bitartean ere iritsi gara. Honek izugarrizko eragina du osasun arloan, eragin larriagoa. Eta beste adibide bat. Kannabisaren THC kontzentrazioa. Belarraren kasuan, 11–12 bitarteko kontzentrazioa da THC-a, baina kannabisaren kasuan 120 bitartekoa da. Eta 125–126 hel daiteke kasu batzuetan. Kontzentrazioa zenbat eta altuagoa izan, purutasun handiagoa du. Eta horrek aldi berean esan nahi du osasunerako kaltegarriagoa dela. Eta sustantzia psikoaktibo berrien inkautazioari dagokionez, egia da, kokaina inkautazioen mailara ez direla iritsi, baina gero eta handiagoa da sustantzia horien inkautazioa ere. Bigarren gakoitza, edonor, gaur egun, edozein sustantziak sor dezake adikzioa edonorengan.
Iraganean, sustantzia legalak eta ilegalak bereizten genituen, ezta? Jatorri vegetal edo kimikoa zituztenak, eta bar. Baina gaur edozein sustantziak sor dezake adikzioa. Sendagaiek baita ere tratamendua xede ez dutenean. Arazo izugarria da eta deigarria gainera. Izan ere, honek erakusten digu drogak, heroina modu intravenosoan sartzeaz gain, badaudela bestelako sustantziak, alkoholaz bestaldeko sustantziak ere. Eta horrek adierazten du gure politikak eta estrategiak integratuagoak izan behar direla. Sustantzia psikoaktibo berrien kasuan ere, ikusi dugu aldaketa gertatu dela. Orain, sustantzia hauen artetik, katinoi sintetikoak nabarmendu dira. Ikusi dugu baita ere, kanabisa daramaten produktu gehiago agertu direla. Eta duela 2 urtetatik, ikusi dugu, Estatu Batuetako Estatu Batuetan kanabisa legalizatu izenak zer nolako ondorioak ekarri dituen. 2020-2021 batean, esate baterako, Suedian, posta bidez transportatutako pakete bat inkautatu zuten, eta bertan, likidoa zeukan paketeak, eta hori zer da? Zigarreta elektronikoetan erabiltzen den likido bat. Elektroniko esaten diogu zigarreta mota honi, baina badirudi elektroniko teknikoa dela, baina egiatan likidoekin funtzionatzen du. Estatu Batuetan agertu zen lehen bizi, eta orain Europar Batasuneko Estatu Batuetan, Suedia aipatu nik esate baterako, baina likidoa hasi da agertzen. Eta gero eta arazo handiagoa bihurtzen ari da. Osasun sail batzuetan jada arazo gisa kontsideratzen hasi dira Euskal Herrian barne. Likido horiek THC eramate 80-85 bitartean. Beraz, inoz, droga kontsumitu ez dituen pertsona batek, kanabisa kontsumitu ez duenik, orain, hau bezalako produktu bat lor badezake, zigarreta elektroniko bat, bera ere, likido kontsumitzen egongo da. Era berean, tokiko mailan krakaren kontsumoa bere horretan dihardu, arazoa da, eta kristalmeta ere hortze dugu. Oraindik ez dago oso zabalduta kristalmetaren kontsumoa, baina Grezian, Atenasen, esate baterako, bi litigio dituzte irekita, lehenengoa heroinarekin zerikusia du, eta bigarrenaren kasuan, Atenasen badago toki bat, Sisa delako materiala saltzen duten, horrela esaten diote herrialde honetan, 2 kasu horietan, 2 denda horietan saltzen dute sustantzia horiek. Eta kontutan hartu behar dugu baita ere Greziaren egoera ekonomikoa ez da, zer nolako krisi ekonomikoa pairatu duten horrek eragina duelako sustantzien kontsumoa. Eta honek 3. elementua hitz egitera garamatza diagnostiko honetan. Gaur egun guztiok izan dezakegu adikzio arazoren bat. Edo guztiok ezagutuko dugu adikzio arazoren bat duen norbait. Ez naiz alkoholaz eta legezko zein legez kontrako drogez bakarrikari. Mina arintzeko sendagaien erabilera eta preskripzio abuzioaz ere ari naiz. Europar Batasunaren baitan arazo badugu hain zuzen ere. Ezin dugu oraindik kuantifikatu arazo hau.
Eta Europako alerta sistemaren bitartez datuak bildu genituen bai, baina ezin dugu ezer zehatzik esan. Hori bai, esango dizuegu herrialde batzuetan mina arintzeko sendagai gehiegi preskribatzen ari direla. Eta honek arazoak ekar ditzake estatu batuetan gertatu den bezalaxe. Izan ere, mendekotasuna sor dezakete. Eta erronka berriak ere agertu zaizkigu arazotsuak izan daitezkeena. Edonorentzat ganera, imaginatu ezarren. Esate baterako, kanabinoido sintetikoekin adulteratutako kanabisa daukagu hor. Esate baterako. Portugaleko lagun baten semearen kontua daukagu hor. Esate baterako duela gitzi lagun honekin hitz egiten aritu nintzen, Bruselatik, eta esan zidan, 19-20 urte bueltako seme bat duela eta kanabisa kontsumitzen duela. Duela 8-9 hilabete delirio egoeran aurkitu zuen semea. 2 aste egon zen delirio egoera horretan. Eta zein da arazoa? Sendagileen gana eraman zutela, gero psikiatraren gana. Eta ez diote sustantzien analizi bat eskatu. Alde batetik ikusten dugu, kanabisa adulteratua gero eta gehiago kontsumitzen dela. Hau da, jendea pentsatzen du belarra erosten ari dela, baina eratorri bat, aldatu bat erosten ari da. Kanabinoido sintetikoekin aldatutako sustantzia bat. Eta arazoa da, honek ondorio larriak dakartzala. Ospitaleetako larrialdi zerbitzuetan eta ikusi dugu pertsona bakoitzari desberdin eragiten diola droga honek. Eta psikosia sor dezake, psikosia hasiera. Horixe da lehen diagnostikoa. Gauza da ez dakigula esaten psikosia den edo intoxikazio mota baten, baina azken finean jakin beharreko lehenengo gauza da zein antidoto ditugun, zein erantzun kimiko eman behar zaion, eta horrela arrisko murrizten jakingo dugu biktimari dagokionez. Psikosi juvenilaren diagnostiko bat egon daiteke bai, baina behar bada arazoa beste bat izango da, diagnostikoa beste bat izango da. Eta ikusi dugu baita ere, heroinaz gain, kanabinoide sintetikoen kasuan ere eraldaketa hori eman dela. Kokainaren eratorriak ere hor daude, eta bukatzeko azken 5 urteotan zera hauteman dugu alerta goiztiarren sistemaren bidez. Benzodiazepinan kontsumo areagotu da. Sustantzia horiek legezko preskripziotik eratorriak dira, benzodiazepina faltsuak ditugu, berriak ditugu, hau da, agertu dira benzodiazepina batzuk, industria farmazeutikoan ezagunak direnak, ondorio toksikoak dituztelako. Eta horregatik kasu batzuetan ez merkaturatzea erabili da. Bestalde legez kontra ekoiztutako benzodiazepinak eragertu dira. Eta COVID epidemiaren lehenengo hilabeteetan, konfinamenduan, zer ikusi dugu Europar Batasunean. Lehenengo asteetan kontsumoak behera egin zuela. Estimulatzaileen kontsumoak behera egin zuela. Oro har, kokainaren eta ekstasiaren kasuan kontsumoak gora egin duen arren. Baina, eragina ez da horren nabarmena izan anfetaminen kasuan. Baina, bai, oro har ikusi dugu, esate baterako alkoholaren kontsumoa gora egin duela, kanabisaren kontsumoak ere bai, eta lasaigarrien kontsumoak ere gora egin duela.
los 25 años del sistema de alerta temprana. 25 urte bete ditu alerta goiztiarraren sistemak, eta hau ere aipatu beharra dago, azken finean, honek balio izan digu gero definitzeko politika modernoaren helburuak zeintzuk izan behar diren drogarloan. Alerta azkarrerako sistemaren bitartez sustantzia psikoaktibo berri bat detektatzen dugu, noizean behin. Azkenengo 2 sustantzia psikoaktibo hauteman ditugu esate baterako sistema honen bitartez, eta oro esan dezakegu 25 urteko ibilbide honetan 900 sustantzia baino gehiago hauteman ditugula. Egia da horietako batzuk desagertzen direla, gero berriro agertzen direla, Europar Batasunaren baitan, eta astero esan dezakegu sustantzia berri bat hautematen dugula. Osasun publikoko 178 alerta igorri ditugu, eta guk arrisku analizi bat ere egin dugu. 37 sustantzitarako. Horietatik 27 sustantzia kontrolatzea erabaki dute Europar Batasuneko kide diren estatuek. Eta orain, zein da erronka? Politikak eta estrategiak egokitu behar ditugula. Nire ustez, estrategien ebaluazioa kontu berria da, baina oso garrantzitsua da. Estrategia eta ekintza plana baldintzatuko dituelako. Zein da lehentasuna gure gazteria babestea. Beste modu batera esan da, tratamendu eta zerbitzu gehiago eskaini behar ditugu. Opioidekin arazoa dituzten kontsumitzaileentzarako, esate baterako, haien 40%an baino ez dira saltzen tratamendu behar izanak. Baina kanpoan geratzen dira beste asko. 29 herrialdetatik 4 bakarrik, esan bezala, 4 bakarrik betetzen dituzte Osasunaren Mundu Erakundearen helburuak. Gainerakoek oraindik ez. 27 lirateke batzuk kanpo utzita. Eta bestalde ikusi dugu sustituzio tratamenduak ere badaudela onuragarriak izan daitezkeenak. Esate baterako, 80ko hamarkadan 25.000 zentro genituen ordezkapen tratamenduak eskaintzen zituztenak, eta 50.000-tik gora dira. Bestalde, baditugu bestelako tratamenduak ere. Eta 1.200.000 pertsona inguru ditugu zentro hauetan tratamenduan. Horrela, Espainian eta beste herrialde batzuetan intzidentzia murrizteko gai izan gara. Eta IES kasuak, gaixotasun infekzioso kasuak, gaindosiak eragindako heriotza kopurua eta bar murrizteko gai izan gara. Baina, askotan gauza berriak atera ordez egokitu egin behar ditugunak arazoetara. Eta horrek egituratzen datean Europako estrategia, beti ere oinarrizko eskubideak babestuz itxuratu beharreko estrategia. Ezinbestekoa da, esan bezala, estrategia batzuk izatea, balantzea egitea eta inplikazioa lortzea. Nire ustez, ikuspegi bakarretik aritzea arazotsua izan daiteke. Beste gauza asko kanpo utziko genituzkelako. Literaturan ikusi dugunez, gizarteak osasun publikoaren alde egiten duenean eta gainerako guztia kanpo uzten duenean, ez dela errealitate osoa kontutan hartzen.
eta hainbat gauza kanpo geratzen direla, eta hori ez da gizarte gisa izan behar dugun ikuspegia. Erronka handiak ditugu aurrean. Azken urteotatik, lehenik eta behin, merkatuak izugarrizko prezioa izan du kontsumitzaileengan, eta merkatuko arauek modu berean funtzionatzen dute legez kanpoko merkatuetan. Esan bezala, disponibilitatea izugarria da drogarloan, eta horrek ondorioak dakartza. Prezioa areagotzen da kontsumo ereduetarako, eta bestalde aurretik kontsumitzen zuten pertsona gehiago kontsumitzen hasten. Esan bezala, adikzioa sortzen duten jokabideak asko dibertifikatu dira, eta beraz, hainbat eta hainbat kontsumo aukera daude, ezin kontala kontsumo modu, eta horrek zer ekarri du? Esate baterako duela urtebete, jada, ikusi genuen, krisi ekonomikoaren ondorioak hor zeudela, pandemiaren ondorioz, eta orain ikusten ari gara, Errusiak Ukraina inbaditu izanak ere baduela eragina. Energiaren kostuak ere baita. Bestalde, pandemiak eragin negatiboa izan du osasun mentalean, oro har. Faktore horiek guztiek izugarrizko eragina izan dute talde kalte berenen artean, izugarrizko eragina izan dute hainbat arlotan. Begien biztan ditugu arazoak, eta okerrera egingo dute. Eta zein da profesionalen beldur nagusia? Espainian zein Europar Batasunean? La factura del COVID. Y como se trata de una... Bazkenean adikzio zerbitzuek ordaindu beharko dutela COVID-aren faktura. Duela 10 urte antzeko zerbait ikusi genuen, ez da, krisi ekonomikoa izan genuen Europa osoan. Eta Europar Batasuneko herrialde guztien kasuan COVID-ari aurre egiteko neurriak izan dira programa guztiak ixtea. Eta adikzioetarako programak horrelakoak lehentasunezkoak ez zirela kontsideratzea, akats handia egin dute hor. Eta Hagan, Estokolmon eta Barren, guztiok, zuzendaritza guztiok, baterako adierazpen bat atera behar izan dugu, esanez, zerbitzu hauek irizgarriak izan behar direla, programak hor egon behar direla, eta profesionalak ere funtsezko profesionaltzatko behar ditugula. Profesional hauek bere garaian ezin zuten materialik, ekipamendurik lortu pandemia garaian. Tratamendu sistemen arteko eztabaida handia izan da. Eta aipatzea merezi zuen. Eta gaur ez dut luze komentatuko, baina aipatu behar du behatokiak azken 3 urteotan lan handia egin duela prospektiba lanetan. Ulertzeko mundu mailako joera handienak, Europa mailakoak baita ere, zeintzu diren, eta zeintzuek izan dezaketen eraginik handiena drogen kontsumoaren bilakaeran. Eta baita hoien aurrean eman beharreko erantzunetan ere. Guk megatrend edo mundu mailako joera batzuk identifikatu ditugu. Europako jarduera guztiei eragingo dietenak. Lehenik eta behin, aldaketa teknologikoa eta hiperkonektibitatea azkartu dira. Bigarrenik, berdintasunik eza dibertifikatu da. Hirugarrenik, osasun arlorako erronka berriak agertu dira. Eta zailtasunak ere bai. Azken 20 urteotan herrialde askotan izandako politiken ondorioz osasun publikoaren gaitasuna murriztu edo mugatu baita.
biztanleriaren beharrizanei erantzuteko orduan. Laugarrenik, mundu mailako biztanleria bera aldatu egin da. Amaitzeko, ingurumenean ere aldaketak egon dira. Lau joera horiek eragin handia izango dute eta jada izaten ari dira droga arloan ere. Oro har aipatu behar dugu droga arloan, droga politikak aldatu direla, legeria aldatu dela, bigarrenik, diskurtsoa aldatu da adikzio arloan. Herrialde batzuetan behintzat. Biztanleriak normalizatu egin du drogen kontsumoa. Hirugarrenik merkatuak aldatu dira. Eta azkenik, droga zerbitzuen behar izanak ere aldatu dira. Eta orain, aipatu beharra dugu, interneti esker, aukera gehiago ditugula, esate baterako, prebentzio proiektuak itxuratu eta gauzatzeko. Orain proiektu horiek gehiago egoki ditzakegu gazteen errealitatera. Sare sozialen bitartez esate baterako. Baina zein da arazoa? Nik 60 urtetik gora ditut. Baina, klaro, 24 urteko profesionala jada zaharra dira 14-15 urteko gazteentzat. Bestalde, oro har, iraganean baino gutxiago konfiatzen dugu elitengan, teknokratak hortze daude, eta kasu batzuetan ona izan daiteken arren, honek esan nahi du, konfiantza falta dagoela, helduengan eta dituengan. Eta, influencerrak ere hortxe ditugu, eta horiek izugarrizko eragina dute gazteengan, besteok baino gehiago. Eta horien bitartez ere programak gara ditzakegu. Internetek dakarren arazo bat ditzateke, kasu batzuetan, prebentziorako eta tratamendurako bide merkeagoa izan daitekeela. Covidak erakutsi digu internetarekin gauza asko egin ditzakegula. Lorpen asko izan ditugu, aldaketa asko egon dira azken 3 urteotan. Adikzio arloko profesionalek eta kontsumitzaileek zein autobabeserako elkarteek esan digute behatokitik antolatutako webinario baten, pandemia garaian gauza asko lortu direla eta hori mantendu beharko direla pandemiaren ostean ere. Eta estrategia berrietara begira zer? Galdera batzuk egitea ezinbestekoa izango da. Lehenik eta behin, ikusi dugu oso bilakaera interesgarria izan dugula azken 5 urteotan. Baina, momentu garrantzitsuan gaude, inflexio puntu batean. Orain joerak alda daitezke, kurba alda daiteke, hoberantz edo okerrerantz. Eta, hemen esan beharra dut, ezinbestekoa da dela programak diseinatzeko orduan jendearen parte hartzea egotea. Pertsona guztien tratamentua barne hartzea. Herritar guztiena. Sustantzia guztietarako. Eta, kontutan izan behar dugu, eskuin muturraren gorakadarekin ere, arrisku batzuk egon daitezkeela tratamenduekiko. Pandemia garaian ikusi dugunez, aurrera egin dezakegu, sor dezakegu, kontutan izan da ez garela droga bakarraz ari. Bestelako panorama berri batez baitzik. Eta honen aurrean, guztion parte hartzea ezinbesteko izango da estrategia aurrera eramateko.
prebentziorako zein kaltea murrizteko. Kontutan izan behar dugu baita ere, sustantzia batzuek terapia aukera berriak dakartzatela. Cannabis extraktoen kasuan esate baterako, esate baterako, orain gutxi, bilera batean izan ginen, estres postraumatikoaren nahazmendua nola tratatu ikusteko, drogaren ondorio denean, eta oso interesgarria da ikustea sustantzia bera ez dela arazoa. Dosi kontua dela. Bestalde kontutan hartu behar dugu pertsonak nun kontsumitzen duen, zein ingurutan, zein arrisku dakartzan horrek. Baina, era berean tratamendu berriak bilatzaren alde egin behar dugu. Eta, ezin dugu pentsatu, kanabisa eta psikodelikoak eta horrelakoak magikoak direla eta dena senda dezaketela. Kontuan izan behar dugu beti ez dugula oztopo ideologikorik jarri behar. Esate baterako THC-ren edo CBD-ren erabilera daukagu hor, ezta? Azken finean ikuspegi pseudomedikotik erabiltzen dira, eta egia da horiek baztertzen baditugu morfinarekin ere gauza bera gerta laitekeela, ezta? Eta gainera ez daukagu ezer morfina ordezkatzeko. Bukatzeko. Terminando sobre las estrategias, lo que necesitamos. Estrategiaz ari garen honetan, zer behar dugu? Datutan oinarritutako estrategia. Uste dut, Espainian, bereziki, esan dezakegula Europar Batasuneko lehenengo herrialdea dela drogei buruzko plan nazionala egiten. Batzeukan plan bat aspalditik gainera. Eta zer erakutsi digu COVID krisiak? Defragmentatu. Egin behar ditugula politikak defragmentatu. Eta erantzun eraginkorrenak posible izan dira droga programa espezializatu esker, baina baita ere programa sozial eta medikuei esker. Arreta goiztiarrari esker. Gure gizartean gero eta gehiago landu behar dugu era berean pertsonen arteko harremana. Eta ea lortzen dudan esatea. Baina gakoa zein da, beste pertsonak txarrak, arraroak direla pentsatzari utzi behar diogula. Programetako parte hartzaile pertsona gizartu behar ditugu gainerakoak ere. Azken finean, gaur egun alteritatearen figura guztia dira arriskuan daudenak, hau feminizidioen gorakadan ikusi dugu, kazetarien hilketen kasuen gorakadan, eta beste hainbat arazoren gorakadan. Politika eta erreakzio agresiboak egon dira baita ere LGTBI kolektiboarekiko, eta honek guztiak zera adierazten dugu osasungintza publikoa berrazmatu behar dela. Azken urteotan bilakaera bat izan dugu bai, eta egia da bai, aurrekontuak errespetatu behar direla. Arau ekonomikoak hor daudela. Baina, osasun publikoa gizarte guztiaren dela da konturik garrantzitsena. Baliorantzi hori du. Esate baterako, etxerik gabeko pertsonei laguntzen badiegu eta tratamendu bat ematen badiegu, baina etxe bat eskaini ere bai, geratzeko toki bat, koste bat izango du, baina hori egiten badugu, koste handiagoa izango da gizartearentzat. Beraz, bi koste hauen kasuan bat nor daiteke eta bestean beti hortxe egongo da. Kalkulu hutsean. Bukatzeko, Espainiaren eta Euskadiren kasuan, aurreko droga planak
Kontutan hartuta uste dut oinarri hortxe duzuela estrategia berria itxuratzeko. Hori bai, kontuan hartu behar duzue datuak hor daudela. Datuak aintzat hartu. Eta agertzen ari diren joera berriak ere kontutan hartu behar dituzue. Behar bada Euskadin oraindik ez dira agertu, baina beste toki batzuetan Espainian ager daitezke joera berriak. Azken urteetako gainera berritasunik handiena izan da, hasieratik ebaluazioa kontutan hartu dela estrategia hauetan. Eskerrik asko guztioi zuen arretagatik. Muchísimas gracias, Alexis. Cuando termine Joan haremos una... Eskerrik asko, Alexis, eta bueno, Joanek bukatzen duenean eztabaida txiki bat izango dugu 20 minutukoa, eta bertan galderak egiteko aukera izango duzue. Orain goazen hurrengo hitzaldiarekin. Joan Ramon Villalbi, Espainiako dugu bera, drogei buruzko plan nazionalaren ordezkaria da, Espainiako gobernuko osasun ministerioan. Sendagilea da, medikuntza preventiban eta osasun publikoan aditua, eta gainera filosofian doktora ere bada, eta osasun publikoan masterra du. Bere ibilbide profesionalean zehar, lanean aritu da, zerbitzu eta programen gestio eta ebaluazioan. Adikzio arloan zein arreta goiztiarrean. 7 urtez, kalitate eta prozesun arloko erantzulea izan da Bartzelonan, eta irakasle ere izan da Pompeu Fabra Unibertsitatean. Gure kasuan, berarekin egon ginen duela 5 urte, areto honetan bertan, aurrez aurre, izan ere, tailer bat eman genuen, jardunbide egokien inguruan. Eta, prebentzio ambientala zaritu ginen, aukera hartan. Oso aberazgarri izan zen. Eta, 2020 geroztik, gobernuko delegatu edo ordezkaria da drogei buruzko plan nazionalerako. Eta zein izango da bere hitzaldia? Drogei buruzko 2017-2024 estrategia nazionalaren panoramika, alderdi berritzaienetan zentratuz. Joan, cuando quieras. Aurrera, Joan. Joan, tienes sin activar el micro. Mikrofona mesedez, Joan. Bai, orain. Muchas gracias. Egunon y Sorionak, enhorabuena por preparar. Eskerrik asko, egunon eta Sorionak plan berria prestatzeko egindako lanagatik. Eskerrik asko, hemen egoteko aukera emateagatik. Alexisekin eta zuekin batera. Espainia anitza dugu gurea eta elkarri entzuteko behar izan handia dugu, elkarren handik ikastekoa. Eta horregatik plazerra da gaur hemendik egotea zuekin. Eta Jose Antonio de la Rica ere hortxe izango dugu bihar, beraz asko ikastiko dugu. Adikzioi buruzko plan berria duela hilabete batzuk onetzi genuen eta indarrean dugu estrategia bat duela 5 urtetatik, 2024 bitartan egongo da indarrean. Eta, gaur behar bada erabilgarri izan daiteke zoi testu inguru bat eskaintzea eta berritasun batzun berri ematea. Batez ere eskaera berrikustari dagokionez. Plana osotasunean da garrantzitsua, Alexis ere esan diot. Eta zuen kasuan guztiok zaudete planean sartu da ertzaintza eta bar. Baina, testu inguruagatik gaurkoan eskaeraren berrikuspenean zentratuko naiz nire hitzaldean. O sea que básicamente vamos a centrarnos en esto. Y quería partir de una constatación, que yo creo que siempre... Lehenik eta behin. Oso garrantzitsua da zera gogoratzea. Drogen arloko plangintza osoan zehar, eskema bat dugu oinarri, Nazio Batuen Erakundaren eskema. Nazio Batuen Erakundaren gutunaren bidez Kontseilu Ekonomiko eta Soziala sortu zen, hortik estupefazienten batzordea eta batzorde horretatik Nazio Batuen drogaren eta delituaren aurkako bulegoa sortu zen. Hortik estupefazienten fiskalizaziorako nazioarteko batzordea sortu zen eta 3 itun ekarri zituen honek. 71koa, 71koa eta 88koa. Eta gainera, Nazio Batuen Erakundean badaude giza eskubidei buruzko itunak, kontutan hartu beharrekoak. Batzuetan ahaztu egiten zaizkigu eta. Izan ere drogarloko itunak bai, baina giza eskubideen itunak ere hartu behar ditugu kontuan. Eta gure herrialden esango nuke hori beti aintzat hartzen dugula. Ez ditugulako kontsumoagatik pertsonak penalizatzen.
baina bai trafikoa eta ekoizpena drogarloan. Zera gogorarazi nahi dut. Guretzat, herrialde honentzat, drogei buruzko plana, plangintza hau, hondamendi batekin hasi zirela. Heroinaren epidemiarekin, Euskadi gogorra zindu zen epidemia horrek. Arazo hori 70ko hamarkadaren amaieran agertu zen, eta ez genituen zentro espezializatuak, ez gen euskan langileak hori tratatzeko. Gainera ideologia nahasia genuen, ez da, drogen pakete berean sartzen genituen heroina eta hatxitza. Bi kontu guztiz ezberdin. Eta jendea heroina probatzen hasi zen, beste zerbait zela pentsatuz eta engantzatu ziren, esklabizatu ziren. Eta trafiko munduan bukatu ziren. Sistema publikoak pertsona hauek kanpo uzten zituen. Heroinaren kasuan, erdi mailako pertsonak, unibertsitateko ikaslak eta hasi ziren heroinarekin eta gero hau gizarte oso heldu zen. Heroina zuria nagusitu zen, eta oro har baldintzak oso mesedegarriak izan ziren heroinaren epidemia agertzeko. Bueno, kazetaritza retrospektiboaren adibide bikain honetan kontatzen da hori guztia. Oso ondo dokumentatzen da Euskadiren kasurako. Bueno, irakurri ez duzuen ontzat, gomendatzen dizuet. Bueno, nola nahi ere, gu, 85 geroztik, drogei buruzkoen plan egin ditugu, beti izan dugu drogei buruzko plan bat, eta planaren parte gisa gobernuko delegazio bat dago, plan guztien bilakaera aztertzeko. Eta azken 2 urteotatik bertan nagoni. 88tik Nazio Batuen erakundeak estatukidei gomendatu zien estrategia nazionalak egiteko irizmen handiagoarekin. Drogei buruzko planak egin ahal izateko eta epe luzeagorako izan zitezen. Hauteskunde zikloak baino epe luzeagorako. Eta gu 2000 urteko estrategiarekin bete genuen eskaera hori. Orduz geroztik 8 urteko indarraldia duten estrategiak izaten dugu, eta ekintza planak 4 urtekoak izaten dira, estrategia garatzeko. Europar Batasunak bestalde 4 estrategia ere itxuratu ditu, eta gu plan berria prestatzen aritu ginenean, saiatu ginen, Europar Batasunetik egindako lana errespetatzen, kontuan hartzen. Eta ekimen horretatik, autonomia erkidegoetako plana jaio ziren. Eta udal planak, udalerri askotan egin direnak. Eta hortik sortu da plangintzarako eskema handia, gure planak, besteenak, hirienak, ditugu hausezate baterako, autonomia erkidegoenak, udalerrienak, eta gero gurea. Eta interesgarria da, momentu honetan, drogei buruzko ikuspegi zabala izatea, eta adikzioi buruzko ere bai. Izan ere duela urte batzuk bestelako ikuspegi batetik aritzen ginen. Lehen dikotomia bat geneukan, joeren dikotomia bat. Eta ikasten joan gara, denboraren iraganarekin. Ikusi dugu egoera desberdinak daudela, abstinentzia berria bestelakoa dela, pertsona batzuek noizbehinka kontsumitzen dutela, baina horrek ere arazoa izan ditzaketela, Alexisek esan bezala, esate baterako, badaude beste arazo batzuk, kanabisa noizean behin kontsumitzeak ere, THC kontzentrazio handia badu, gero 15 eguneko arazoa edo psikosiak hartzen du. Gero ohiko kontsumo arazotsua, eta horrek azken finean adikzioa dakar. Eta guk prebentzio estrategiekin erantzuten dugu bai, abstinentzia mantentzeko, edo kontsumoa bere horretan maila basuan mantentzeko arazotsua izan gabe, eta prebentzio unibertsala lantzen dugu guk, edo kasu batzuetan selektiboak, poblazio edo biztanleria talde batzuekin. Eta batzuetan kontsumitzen ari diren, baina adikzio bihurtzen nahi ez dugun kasuetan esku hartzen dugu, eta bestalde baditugu estrategiak arriskoak murrizteko. Kontsumo arazotsuan sartunda dauden pertsonen kasurako, edo adikzioa duten pertsonen ganako. Tratamentua bera nahi ez badute edo aintzat hartzen ez bada. Nik oro har uste dut interesgarria dela hauxe guztia kontutan hartzea.
Eta ez bakarrik abstinentziaren oinarri diren horiek, abstinentzia edo adikzioa, ez baditugu beste guzti horiek tartean. Hau ez da dikotomia bat. Hemen bilakaera bat dago. Eta esate baterako baloratzen edo berdefinitzen dituguenean sustantzien gehiegizko kontsumoak dakartzan arazoak, hau guztia kontutan hartzen direla. Progresio oso hau. Bueno, adikzioen estrategia nazionala eta ekintza plana bi helburutan egituratzen dira. Lehenik eta behin, gizarte osasuntsuagoa lortzea, prebentzioa, laguntza, inkorporazio soziala, kalteen murrizketa daukagu, eta bigarrenik, gizarte seguruagoa lortzeko helburua. Eskaintza murriztea, araudia berrikustea, eta poliziaren lankidetza eta baita lankidetza judiziala ere. Esan bezala, gaurkoan, lehenengo helburuan zentratuko naiz ni, baina bigarrena ere oso garrantzitsua da. Eta oso pozgarria da zuek ere bigarren helbururi kontutan hartzen ari zaretela ikusten. Zein da estrategiaren helburua berreferentziazko esparru bat eskaintzea administrazio publiko guztiei koordinatu ahal izateko, lankidetzan aritzeko. Eta gainera guretzat ere referentea da. Estrategiak balio batzuk ditu oinarri, guztio partekatzen ditugun balioak. Eta interesgarria da balio horiek kontutan hartzea. Osasun publikoaren ikuspegi integrala barne hartzen du, unibertsaltasuna baita ere, administrazio publikoen arteko koherentzia eta lankidetza. Izan ere batzuk egiten dutena besteen lanean ere eragina du. Bienistasuna edo dibertsitatea kontutan hartzen dugu eta erantzunkidetasun soziala eta erantzunkidetasun publikoa bai. Bezalde, printzipio gidari bat ditugu, ekitatea, genero ikuspegia, gardentasuna, proba zientifikoak, parte hartze soziala, intersektorialitatea eta disiplinartekotasuna, kalitatea, eta amaitzeko eraginkortasuna eta iraunkortasuna. Eta bueno, estrategiak zer barne hartzen du? Legezko sustantziak eta drogak, tabakoa eta alkohola esate baterako. Gu ez gara tabakoan gehiegi zentratzen, kasua kasu. Hori osasun publikoko lankidek egiten dute, baina alkoholaren kasuan haiek lan egiten dute bai, baina guk ere bai. Gainera neurri handi batean, adikzioei erantzuteko sareak Espainian alkoholaren arazoa ere barne hartzen du. Neurri handi batean. Adikzioa sor dezaketen beste sustantzia batzuk eta sendagaiak ere aintzat hartzen ditugu, opiazoidoak esate baterako, eta benzodiazepinak. Per capita kontsumoa hemen handia delako. Nola ez, legez kontrako sustantziak eta drogak barne hartzen ditugu, sustantzia psikoaktibo berriak barne, eta, bueno, sustantzia tartean uzten adikzioak edo jokabideak kontutan hartzen ditu. Esate baterako, apustu jokoa. Gero eta arazo handiagoa dena. Eta, bueno, beste elementu berri batzuk. Espainian, adikzioak lantzen ari garen honetan, sustantziarik gabeko adikzioa lantzen saiatzen gara. Modu desberdinetan. Autonomia erkidego askotan, gizarte zibila bera arduratzen da adikzio hauen aurka egiteak. Beste batzutan administrazio publikoak parte hartzen handiagoa dute. Baina oro har zentroen lana da kasu guztietan ere ezinbestekoa. Estrategiak 3 helburu nagusi ditu. Adikzioak agertzen diren adina atzeratzea, presentzia eta kontsumoa murriztea eta kalteak murriztea. 2 helburu handitan egituratu dugu estrategia esan bezala, alde batetik, eskaintza eta eskaera kontutan hartuta, baina mugapenak ere bai restrikzioak. Eskaintza murriztea, lankidetza judiziala, araudia berrikustea, eta bar. Eta, komunikazio eta difuzioa ere garrantzitsua direla esan behar. Zein dagoera momentu honetan? Momentu honetan, Espainiako biztanleriaren eren batek dio noizbait bizitzan zehar legez kontrako drogaren bat kontsumitu duela, eta Alexisek esan digu hori egia dela. Ia mundu guztia probatu du.
Eta, bueno, kontsumo prevalentzia handiena duten drogak, Espainiaren kasuan, ba, legala dira, 15-tik 64 urte bitartera. Guk inkesta pasatzen ditugu, eta hori ikusi dugu. Kontsumo prevalentzia handiena duten sustantziak legala direla. Alkola, biztanleriaren 9%ak egunero kontsumitzen du, tabakoa jarraian, hipnosedagarriak gero, eta hori errezetagarekin edo gabe. Eta zeintzu dira gehien kontsumitzen diren legez kanpoko drogak? Ba, kanabisa eta kokaina. Kokainaren kasuan 2%. Heroinaren kontsumo joera egonkortuta dago maila basuan, inkesta honen arabera. Eta, bueno, horrekin ikusten duzugu baditugula adierazle batzuk, usten digutenak, bilakaera ondo kontrolatzen. Droga kontsumoa oroar gazteengan da nabarien, 15-tik 34 urte bitarteko tarte horretan, eta esan dezakegu baita ere gizonek emakume baino droga gehiago kontsumitzen dituztela. Eta bueno, orain adikzioa sor dezaketen jokabidei erreparatuz gero, esan dezakegu biztanleriaren 2 herenek ausazko jokoetan parte hartu dutela, eta horietatik 2,2 baino ez duela arazo bat. Arazo gehienak gizonezkoek dituzte, eta bueno, normalean apustu joko hauetan aurrez aurre jokatzen dute, baina gero eta gehiago egiten da online baita ere, batez ere pandemia garaitik. Eta ikasleen kasuan zer, neraben kasuan zer, 14-18 urte bitarteko pertsonen kasuan 20%ak dirua apostatu du, linean edo aurrez aurre. Eta kontutan izan da, adingabe izan da hori legez kontrakoa dela kezkagarria da. Hala, inkestaren arabera, pertsona horien artetik 3%ak baino gehiago arazoak izan ditzake. Jokatzen dutenen 18% dira. Beraz, erronka garrantzitsua ditu gaurretik. Eta bideojokoen kasuan zer esan? Ikasleen kasuan 85%ak erabiltzen dituzte, eta 7%aren kasuan nahasmenduren bat egon daiteke tartean. Kontsumoari dagokionez, neraben kasuan, zer datorkigu? Esandakoa. Azken bi inkesten arabera, alkohola hortxe dago, tabakoa ere hortxe dago, kanabisa, nahiko presente baita ere. Pandemiak egia da horren kontsumoa asko jaitziarazi zuela. Hipnosedagarriak eta gero eta kontsumo txikiagoetara pasako ginateke. Baina kontutan hartu behar dira horiek ere. Eta bueno, tratamendurako admisioei erreparatuz gero, datu hori erreparatuz gero, zer ikusiko dugu? Azken 20 piku urteetan, heroinaren kasuan, tratamendu zentroetan nagusi izatetik, pasatu dela gutxien tratatzen denera izatera. Orain 4. sustantzia da tratamendu zentroetan. Kokaina igotzen joan zen, igotzen eta gero 2008ko krisiarekin jaitsi zen tratamendu tasa. Eta orain igotzen dago berriz ere, eta kanabisaren kasuan zer? Hemen ikus dezakegu datua basua direla, baina igotzen joan zela tratamendu tasa. Ia kokainaren pareraino, eta orain 3. sustantzia da tratamendu zentroetan. Beraz, kontuan har dezagun mesedez. Arazoak ekar ditzakelako. Gizartean banalizatu egin da kanabisaren kontsumoa. Eta oso kaltegarri izateko. Zer gertatu zaigu bestalde? Adikzioak hartatzeko sarea sortu zela, arazo hauen aurrean, 80ko hamarkada hasieran sortu zen, eta heroinaren arazoa egonkortu ostean ere sare hau oso erabilgarri zen da beste adikzio batzuk tratatu ahal izateko. Alkoholaren adikzioa ordura arte tratatu gabekoa. Alkoholak adikzio handia sor dezake, asko kontsumitzen da gure herrialdean, arazoak dakartza, adibidez kalkulatu dugunez, 50.000 urte inguru urtean tabakoagatik, 15.000 alkoholagatik, 1.000 gaindosiagatik, legez kontrako sustantziekin, eta horren ondoriozko arazoek eragindako heriotzak hortxe daude baita ere.
Beraz, kontuan har dezagun hau guztia. Las personas con un problema de abuso de dependencia. Por tanto, desde que empezamos Bera, a detectar esto y se incluyó el alcohol, hau autoematen hasi ginenetik, una vez estabilizados los datos, eta datuak egonkortu zirenetik, la primera sustancia que genera petición de ikusi ayuda genuen por dependencia. laguntza eskatzen denean, tratamendurako laguntza, alkohola izaten dela tartean. Alkohola dela kausa nagusia. Como decía, la sobredosis, pues estamos Esan bezala, tras haber llegado casi a 2000 gaindoziei dagokienez, anuales, pues estamos urtean, unas ia 2000 gaindozi izatera iritsi ginen behin, jaitsi da orain, baina kezkatuta gaude, beste herrialde batzuei begira ere bagaude eta jarraipena egiten ari gara. Azken urteotako datuek gure ustez ez dute erakusten gorakada handia egon denik. Uste dugu, kasu gutxiago notifikatu direla eta beherakada egon dela. y en los sitios donde estaba más instaurada la notificación, los datos son Baina leku batzuetan datu gehiago biltzen dira beste batzuetan baino, notifikazio gehiago daude. Baina kontu handiz goaz. Lo que sí ha variado drásticamente es la percepción. Zer aldatu da, erabat? Gizarteak arazoaren inguruan duen pertzepzioa. 80ko hamarkadan zizak egindako inkestetan, jendeak erantzuten zuen zeren alde bozkatuko zuen, zein alderdiren alde, eta herrialdeko arazo nagusien inguruko iritzi eman zuten. Lehenbizi langabezia, gero drogak, eta gero segurtasunik ez eta terrorismoa hoiek identifikatu ziren inkestan. Eta urteekin ze gertatu da? Langabezia hobetu zela, gero estado okertu, terrorismoak okerrera egin zuela, pertzepzioa behintzat, gero beran, eta drogen kasuan pertzepzioa hobea izaten hasi zen. Eta momentu honetan zer, 100 pertsonatik bik baino ez dute arazotzat jotzen drogen kasua. Langabezia hor dago, ustelkeria baita ere, politika ere kezka soziala bihurtu da, baina droga ez. Eta horrek kezkatzen gaitu. Izan ere, kostatu egiten zaigu baliabide gehiago lortzea, pertzepzio hori bada. Pertzepzio soziala batzutan zaio horri behar besteko garrantzia ematen. Bueno, guazen planera bueltatzera, gure plan berrira. Aho batez onetsi genuen, autonomia erkidego guztietan aho batez onetsi genuen plan hori. Eta, zein da tratamendu arloa? Nik uste dut horrek batituela elementu batzuk zuentzat interesgarriak izan daitezkenak. Lehenik eta behin, kalitatezko politikak indartu nahi izan genituen, prebentziorako batez ere. Guretzat oso garrantzitsua da. Nik uste dut laguntza arloan kalitatezko esfortzua egiten dela, baina are gehiago egin behar dela, hori babestu. Eta prebentzio arloan ziurrenik prebentzio ekintzetan dirua gastatzen ari gara, baina prebentzio ekintza, balio basuko prebentzio ekintzetan, eta nik uste dut askoz eraginkorragoa diren gauzetan zentratu behar garela. Bestalde, ikusi genuen, adikzioa sor dezaketen jokabideak landu behar direla modu integratuan. Horretan oso baliagarriak izan daitezke arazoa gainditu duten pertsonak. Baina arlo profesionaletik ere gura nahiko nuke egotea erantzuna. Gainera, adikzio mota hau duten pertsona hauek beste nahasmendu batzuk ere izaten dituzte normalean. Beraz, osasun mentalaren zarea ere tartean egon beharko litzateke. Bestalde hor dago adikzioa ekar dezaketen sendagaiekiko kezka, benzodiazepinak, opioideak. Opioiden gaineko plan garatzen ari gara bide batez. Autonomia erkidego guztiekin batera eta osasun zentroekin batera. Ikusi Ipar Amerikan zer gertatu den eta guk hori ekidin nahi dugu. Eta guk erantzun egituratuagoa prest izan nahi dugu horren inguruan. Horregaitik, farmaziako zuzendaritza nagusiko kidekin lankidetzan ari gara, ea arlo horretatik ere zer egin daiteken ikusteko. Analizi bat egin nahi dugu errealitateari erantzuteko, izan ere benzodiazepinen kontsuma izugarria da. Eta lurraldearen araberako desberdintasun handia daude. Autonomia erkidego batzuetan, 1000 biztanleko talde bakoitzeko kontsumo asko saltoagoa da beste kasu batzuetan baino. Eta, autonomia erkidego batzuetan kontsumo oso basua bada, hoien gandik ikasi halko dugu, ez da?
hobetzen lagunduko digute. Eta, bueno, legez kontrako merkatuan ere badago benzodiazepinen salmenta eta gaindosiak horrekin lotuta daude baita ere, baina kontsumoaren parterik handiena legezko arloan ematen da, eta beraz, osasun sistemak erantzun beharko dio horri tartean. Bestalde, genero ikuspegi ere kontutan hartu behar dugu, eta genero arloa. Esate baterako badakigu gizone kontsumitzen dutela gehiago, baina baliteke batzuek, pertsona batzuek, arazo handiagoak izatea. Azterlanak enkargatu ditugu, prestakuntza proposamenak, eta orokortu nahi ditugu horiek. Oso kezkatuta daude, chemsexari lotutako erronkei dagokienez, alde negatibo asko ikusten ari garelako, eta bestalde kezkatuta gaude baita ere, oso kezkatuta metanfetamina gaitu. Hain zuzen ere, gure droga merkatuan, estimulatzaien kontsuma gorantzoa. Kokaina kontsumitzen da gehien, tratamendu eskaeren arloan ere kokaina da nagusi, kraka hor dago, ez da kasurik tratatuena, zorionez. Anfetaminaen eratorri asko agertu dira, eta zantzu batzuk oso txikia badira ere baditugu metanfetaminen arloko chemsex eta horrelako sustantzien kontsumoarena. Eta droga honek izugarrizko potentzial zuntzigarria du, izugarrizko kaltea dakartza. Eta adikzio sareko profesionalek ez dakite askorik metanfetaminaren inguruan. Hala, gure kapazitatea indartu nahi dugu, poliziaren lanean ari da, metanfetamina herrialdean sartzeko operazioak geldiarazteko, Mexikotik sartzen dute, baina aldi berean laborategi txikiak eragertu dira herrialde barruan. Eta, bueno, hoien kasurako polizia lanean ari da. Badakigu, metanfetamina puru eta merke asko produzitzen ari dela, eta azkenean endemiko bihur daiteke, ezta? Bestalde, heroinarako ibilbide aktiboak ere erabili ahalko dira behar bada metanfetamina sartzeko. Beraz oso kezkatuta gaude. Eta gure lan zerrendan egon behar da, metanfetaminaren kontsumarekiko. Eta kalteak murrizteari dagokionez, nik uste dut, balio eskotu behar dugula zer nolako hobekuntzak egin diren gure herrialdean. Lurralden arteko desberdintasun handiak badaude, egoera ez da txarra. Oro har Europa mailan bilakaera ona izan dugu eta horrek lasaitzen gaitu. Presentzia ona daukagu guk arlo honetan. Eta opiazioen kasuan nazioartearekin erreparatuz gero egoera honean gaude, baina hobetu beharreko gauzak gaude, metadona dosi esate baterako basua da nolabait autonomia erkidego batzutan, eta horrek esan nahi du retizentzia daudela profesional batzuen partetik. Eta horrek tratamenduari eragiten dio. Bestalde, metadonarekin eta buprenorfina naloxonarekin tratatzearen araberako aldea hor dago. Nik uste dut buprenorfina naloxona gehiago erabili aldela alderdi ona dituelako. Azkenaz behar bada logistika kontua izango da, ezta? Gehien ekoizten dena ematen da. Metadona gehiago ekoizten da eta, bueno, arreta zifretan doan ematea behar bada errazagoa izango da. Baina buprenorfinak ere abantaila ditu. Eta orain gainera, pazienteak asko normaliza dezake buprenorfinaren erabilera. Zendagai errazago dezake, eta terapian ere laguntza eskatzea errazagoa da. Eta bueno, zuek uste dut baduzuela hemen berritzeko eta ikasteko aukera. Depresioa ere kontutan hartu da askotan, hemendik ateratzen diren pertsona asko gero depresio aukitzen dute eta buprenorfina erabil daiteke kasu horietan. Gaindosien prebentziorako proiektuak ere garrantzitsua dira, eta gure herrialdean lurralde batzuetan bakarrik ditugu. Beraz, aukera bat hor.
Hortxe dugu, gainera, sendagai batzuk edo produktu batzuk ekoizten eta merkaturatzen ere hasia gara horren aurre egiteko, hori ere azter daiteke. Bueno, kontsumoa gainbegiratuta egiten den espazioak Euskadin ere baditugu, Katalunian baditugu, Madrilen bat egon zen zentro bat horrelakoa, baina itxi egin zuten, baina hori bai uste espazioaren bat martxan dela. New Yorken esate baterako duela hilabete batzuk espazio bat ireki dute kontsumo gainbegiraturako, eta hori estatu batuetan oso garrantzitsua da. Izan ere, prentza profesionala lan handia izaten ari gara, aldizkarietan, horren inguruan ari garelako balioa, zer nolako balioa duen ikusten, aztertzen, eta haiek gaindostiak prebenitzeko zentro esaten diote, estatu batuetan. Eta azken finean hori dira kontsumo gainbegiratua egiteko espazioak, ez da, gaindostiak prebenitzeko zentroa. Eta kontsumo handia den tokietan eta kontsumo injektatu handia den tokietan, oso garrantzitsua da. Eta pentsatu beharko genuke baita ere, heroina kontsumoaren osteko kalteak murriztean. Askotan lan egin dugu prebentzioan, baina osteko fasean ere lan egin beharko dugu. Gu ideiak eta irtenbideak gauzatuz joan ginen, baina heroinaren ostean zein arrisku murrizketa datorkigu? Zein arrisku dator? Hau aztertu beharreko kontua da. Interakzio, hobeto esan da, integrazio sozialaren edo gizarteatzaren kasuan asko dago egiteko. Eta benetan hainbeste gauza egin ditzakegu, baditugu baliabide batzuk hor, baina askoz gehiago behar da. Pandemiarekin adibidez zer ikusi dugu? Mesate baterako egoitza baliabideen arlotik oso eskaz gabiltzala. Tratamendu arletik oso eskaz. Tratamendu behar duten pertsona askok ez dute etxerik kalean daude, eta pronostiko asko okerragoa izango da kasu horietan. Beraz, horrez gain, behar ditugu gizarteratzeko aukerak, laneratzeko aukerak, pertsona horiek berreskuratu ahal izateko. Asko dago egiteko alderdi hauetan. Eta saiatu naiz denborak errespetatzen, ea lortu dugun tartetxoa guztea, eztabaidatsua izateko. Eskerrik asko guztioi. Nire hitzaldi erabilgarri izan espero dut. Mila esker, Joan. Bai. Bikain errespetatu dugu denbora, eta orain nahi baduzue galderetarako txandari emango diogu hasiera. Bi hizlariei galderak egiteko txanda. No hay nadie que quiera hacer alguna pregunta. Galderarik ez? Arantxa. Mikro, mesedez. Sorry. Sí. Bueno, ante todo, muchísimas gracias a los dos porque... Eta behin eskerrik asko bioi, oso hitzaldia berazgarriak izan direlako. Alexis, galdera bat, konprometitua ez bada. Adikzioen Europako behatokitik, zure ustez zeintzuk dira herrialde erreferenteak plangintzarloan, zeintzuk dira erronka berri hauei hoberen erantzuten ari diren herrialdeak. Eta Joanentzat, printzipio gidariak aipatu dituzu, proba zientifikoak, kalitatea, ebaluazioa, horren bestetan entzuten dugun ebaluazioa, osasungintzan. Eta, adikzio arloan, tratamenduetan ere ebaluazio askotan aipatzen da, ez da? Eta zergatik kostatzen zaigu hainbeste prebentzio arloan, inklusio arloan, paradigma hori aplikatzea, evidentziaren paradigma hori, zeintzu dira oztopo nagusiak, eta zure ustez nola konpon dezakegu hori? Alexis. Sí, hola. Gracias por la pregunta. Eskerrik asko galderagatik. Nire ustez, Primero, no puedo no mencionar España. Espainia aipatu beharko dut, ez da? Espainia da lehena, Europako herrialdeen artetik, plan nazional bat eta estrategia nazional bat diseinatzen.
puedo decir que no tengo ningún conflicto de interés. No Eta ez daukat inongo interes gatazkarik, ez nago Espainiako emakume batekin ezkonduta, benetan ez daukat horri interesik, ez daukat finantza interesik plan nazionalarekin, baina bai esan dezaket, Espainia izan dela lehenengo herrialdea beti zerbait esaten honen inguruan, maila guztietan, eta instituzio guztietan, nazioarteko instituzio guztietan. Eta autonomia erkidegoetan ere lan handia egin da Espainian, udalerrietan, hirietan baita ere. Maila nazionalean zein nazioartean, erabaki bat hartu den guztietan Espainiak erantzun izan du, mai gainean jarri ditu erabakiak. Zerbait egiteko. Lehenengo herrialde izan da zerbait egiten. Behar bada, ez da bultzada handiegia eman gainerako kasuan, azken 30 urteotan behar bada, lankidetza, esate baterako autonomia erkidegoekikoa, hobetu ahal izan da, ziurrenik beti hobe daiteke guztia. Baina Europar Batasuneko beste herrialde batzuekin alderatuta, horixe baita galdera, esan dezaket, ziurrenik Espainia gailendu dela. Beste herrialde bat, nire ustez gailendu den arlo honetan. Gainera, oso hurbil geratzen zaizue, Portugal. Duela 20 urte, Portugalek erabaki zuen guztiz diskriminalizatzea drogaren erabilera. Idei horrekin jendeak ulertu zuen kontsuma legalizatu dela, baina ez. Eta Portugalen droga politika sarri ebaluatu izan da. Portugal izan da lehenengo herrialdetako bat, aldian behingo ebaluazioak egin dituena, bere estrategietarako, ekintza planetarako, eta horrek zer esan nahi du? Herrialde horretan datuak bildu diren bakoitzean, adikzio arloan datuak bildu diren bakoitzean, baliagarriak izan direla, ebaluazio bat eta jarraipen bat egiteko eta gero estrategia bat itxuratzeko. Gainera, Portugalek Espainiak bezalaxe, eta garrantzitsua da, adikzioaren bat sor dezaketen jokabideen politikak eta alkolarekiko, tabakoarekiko eta gainerako erabileren gaineko politikak elkartu ditu, gamingaren gainekoak eta bideojokoekiko adikzioaren bezalaxe, guztiak adikzio politike barruaren baitan batu ditu, eta politika eta estrategia horiek diseinatzea lortu duten herrialdetako askok, kontutan izan behar dugu ez dutela lortu beste herrialde batzuetara eramatea, beste herrialde batzuk ez dute eredua jarraitu oraindik. Esate baterako, duela 3 bat urte, behatokian, pandemia hasi baino pizka bat lehentxoago, Portugaleko presidentearen bizita izan genuen. Eta zer esan zidan, zuzendari jauna, estrategia ebaluatzen dugu gure herrialdean, baina ikusi dugu kontsumak eta disponibilitatea drogarlan gora egin dutela, beraz horrek zer esan nahi du, estrategiak ez duela funtzionatzen, zerbait aldatu behar dugula, eta nik zera erantzun nion. Lehenik eta behin. Portugalen politikak eta estrategiak ezarritako helburuak bete dituen ikusi beharko dugu. Azken 25 urteotan, testuingurua, drogen ekoizpena, disponibilitatea aldatu egin dira mundu mailan horiek guztiak. Eta hori ezin du Portugalek kontrolatu, baina zer da garrantzitsuena? Ebaluazio bat egiten den bakoitzean, ez duela esan nahi estrategia baztertu behar dugunik eta berri batekin behar dugunik. Politika publikoekin berdin. Esan behar duguna da, duela ez dakitzen bat urte errealitatea hau zen. Eta orain,
Errealitatea hauxe da. Estrategiak emaitzak eman ditu? Bueno, bai, batzuk emaitza batzuk onak izan dira, beste batzuk bikainak eta beste kasu batzuetan emaitzak ez dira onak izan, ez dugu ezer lortu. Nola hobe dezakegu estrategia? Nola birdefinitu ditzakegu elementu batzuk estrategiaren baitan? Portugaleko politikan horrela ze jarduten dute. Europar Batasunaren baitan badaude beste herrialde batzuk, azken 25 urteetan, esate baterako esan dezaket Europar Batasuneko herrialde guztiek jarraitu dutela lehenengo herrialdeen adibidea, eredua, eta Europako estrategia guztiok batera itxuratzeko prozesu honetan, lortu dugu konvergentzia moduko bat herrialdeen artean. Hala ere, konvergentzia hori lortzeko aniztasuna ere kontutan hartu behar da. Egoeren aniztasuna tartean. Hau da, ezin ditugu parekatu Espainiaren estrategia eta Esloveniarena, edo Alemaniarena. Izan ere, estatuen antolamendua desberdina da, eskumen nazionalak, federalak, eta desberdina dira, eta batez ere, adikzioak, arazoak desberdina dira herrialde bakoitzean. Esate baterako Txekiar Errepublikan, historikoki, duela 50-60 urtetatik, arazo bat dute pernizinarekin, metanfetamina batekin. Injektatzen den metanfetamina batekin. Hau da, herrialde batzuetan helburu batzuk, jarduera batzuk, beharrezkoak izango dira, baina behar bada ez Euskal Herriarentzat. Behar bada herrialde batek arazo zehatz batzuk izango ditu, erronka batzuk izango ditu, eta honek eragin diezaioke ondoko herrialdeari bai. Baina kasu bakoitza desberdina da. Errealitatea kontutan hartu behar da estrategian. Eskerrik asko. Joan? Aurrera, Joan? Eskerrik asko. Egia esan, prebentzio arloan eta oro har osasungintzan, medikuntzan, terapiak eta bestelako eskuartze batzuk zehazten ditugu paziententzat eta gero ebaluatzen ditugunean, ikusten dugu, zentzudunak ziruditela, baina gero ez dutela emaitzik. Hau arlo klinikoan gertatu bada, prebentzio arloan ere bai. Prebentzio arloan asmo honez jardun izan da, pentsatu izan dugu zerbait interesgarria dela, baina gero ikusi dugu, ez dela emaitzik lortu. Horregatik, guk nola lan egiten dugu? Saiatzen gara, prebentzioa indartzen, baina datuak oinarri hartuta. Eta Europako behatokiak bide ona erakusten digu. Plataforma bat, garatu dutelako, exchange plataforma bat, eta bertan datuak sartzen dira, ebaluatzen dira, eta eskuartzeak planifikatzen dira, prebentzio arloan. Prebentzio proiektu batzuk kalifikazioa lortu dute, beste batzuk ez daude plataforman, eta bar. Beraz, hori oinarri hartuta, prebentzio arloan Europako behatokiarekin lankidetzan ari gara, eta saiatu gara, haien pareko ekimen bat egiten, baina espainolez. Nire aurrekoek saiatu ziren lantalde bat sortzen, arlonetan diharduten pertsonekin, eta evidentzian probetan sortutako prebentzioa egiten. Hau, bere horretan geratu zen, paralizatuta geratu zen, eta horrela ni baino lehenago egon zirenak autonomia erkidegoekin hasi ziren hori lantzen. Ekimen hori berrartzen, erretomatzen saiatu ginen, da orain horretan ari gara. Urtea bukatu baina aurretik, ekintza plan hau aurkeztu nahi dugu, eta esan behar dut, autonomia erkidegoarekin lankidetzan itxuratu dugula, potentea dela, profesionalki kudeatu dugula, lagundu dugu finantzatzen, eta gainera herrialdeko profesionalik onenek parte hartu dute proiektuetan. Espero dugu urte amaierarako aurkeztea. Baina noski, zein da honen bigarren partea? Saiatuko gara, guk prebentzio arloan emandako laguntza kontzentratzen,
hayan mostrado utilidad. Eta kontutan hartzen, erabilgarriak izan diren beste prebentzio programa batzuk. Esate baterako, prebentzio proiektuak egiten ari diren pertsonak gonbidatu nahi ditugu, horiek ere kontsultatu alizateko, eta horrela prebentzio arloan diharduen edonork esan dezake, zer egin dezaket? Bueno, guk esango diogu, begira, ekimen eta proiektu hauek daude erabilgarriak izan daitezkenak. Esate baterako, eskola arlorako prebentzio programa ditugu, haurrentzako prebentzio programak, lanbide heziketako zentroetarako prebentzio programak, askotariko programa jaso ditugu, sustantziari gabeko adikzioetarako direnak tartean, eta espero dugu estrategia honetan, ekintza plan honetan, baliozko estrategiak eta programak sartu alizatea, eta gero horrela guk ere laguntza bat eman alizate horietan oinarrituz. Eskerrik asko bioi, ez zaigu denporarik geratzen galdera gehiago egiteko. Beraz, norbaiti galderaren bat egiteko geratu bazaio, guri bidali eta islariei helaraziko dizkiegu galdera horiek. Besterik gabe, eskerrik asko mila esker parte hartxagatik, eta espero dugu zuekin lankidetzan jarraitu alizatea. Eta lan egiten jarraitzea plan nazionalerako, zein, Europako behatokiarekin ere lanean jarraitzeko aukera esate espero dugu. Mila esker. Eskerrik asko eta kontatu egiten duzuen guztia, kontatu bilakaera guztia aurrera. Ahora hay un café, creo, en el atrio de Arantxa, ¿cómo es? En la Lóndiga.